ez izanarekin, aritzen da hemen daukagune sortzailea, Urduñatik dator, Maialen Ginea eginako da bera, eta inork baino hobeto, zuk dakizu, nondik, zelan, zergatik sortu zen Biko? Bueno, nik oso aspaldi jasi nintzela arropak margosten eta serigrafiatzen eskuz, beste marka batekin, eta gero ja azken urtean, bai, ez dakit berriz, egon ziren hor urte batzuk beste gauzetara egon naizela, eta azken urtean bai sentitu nuenez, berriz ere nahi nuela zerbait sortzailean nire eskuekin eta egin, ez? Eta gero gainera amatxo izan nintzen, eta orduan bai ikusten nuela umeentzako eta nagusientzako eta arropa ez egitearena, ez? Eta pixkat kombinatua joatearena, eta egitea nagusiek eraman ditzaketen arropa bat, baina txikien bertsioan eta pixkat horrekin. Biko markapean, sare sozialetan topatuko duzue, Maialen Ginea eginakoren lan oro alare berak zuk aipatu giza, aurretiz zetorren proiektu bat ere bada, zer dela eta hasi zinen arropen bidez sorkuntza lanak egiten edo nolatan animatu zinen? Bueno, ni ikasketaz eta diseinatzailea naiz, eta arropa bera eta moda gustatzen zait, ez? Orduan izan da pixkat nola gustartzea bi gauza horiek, ez? Eta orduan hori topatu nuen horretan, ez? Arropa serigrafiatzea edo nik egindako diseinuak digitalki serigrafiatzean arropa ezberdinetan, ez? Batez ere kamiseta eta sudaderetan. Tokikoa izateaz gain, zure proiektuak edo lanak badauka beste balio erantzi bat, eta da, arropa bakoitza eskuz egindakoa dela, banan-banan, zentzu horretan, abantaila bat da hori, desabantaila bat da hori, zerrela eta hartu zenuen erabaki edo autu hori? Bai, nik egiten dute arropa batzuk egiten ditut eskuz eta beste batzuk digitalki. Eta horren erabakia da estetikoa, ez? Badaude gauza batzuk nik digitalki ezin ditudanak egin, dela arropa osoan estanpatzearena. Nik nahi baldin badut arropa osoan mauketan eta atzeko partean ere estanpatu hori edo marrazki hori egotea nik egin behar dut eskuz. Eta gero beste kasu batzuetan, honetan bezala ez, nahi baldin badut zerbait eta inkluso eskuz ezin dudana egin eta behar dudana diseinua egin ordenagailuz eta gero pasatu. Bueno, pues horren arabera egiten dut modu batean edo bestean. Eta gero pixkat balioen inguruan hitz egiten, tokikotasuna, baina gero ere bai kontuan izan beharra dago jasangarritasuna, nik egiten ditudan prendak kotoi organikozkoak direlako, eta gainera badituzte zertifikazio ezberdinak, baita ere langileen duintasun, baldintza duinak bermatzen dituztenak eta fabrikatzen diren tokietan, ez? Orduan pixkat hori ere bada oso garrantzitsua nire arropan. Orduan eskuz egindako arropa batzuk dira, beste batzuk ez dira eskuz eginak, baina diseinu guztian nik egindakoa da, serigrafiare hemen Euskal Herrian egiten da, eta gero, pizkateko toi organikoari asunto hori ere. Aipatu duzu, arropak edo produktuak berak soinean ikusten denetik askoz gauza gehiago dituela, diseinatzaile eta sortzaile zaren einean, zenbateko lana suposatzen du? Adibidez, gaur zuk jantzita daukazun, izerdiko horrek egiteak. Izugarrizko lana da. Izugarrizkoa. Da, nik nire lan prozesua da pizkate ideia batzuk pentsatu, frogatu, diseinatu, batzuk funtzionatzen dute, beste batzuk ez, eta orduan pizkat atzera pausoa berriro egin beharra dago, askotan. Gero, horti pasatzen dut, arropa beraren aukerak eta ekiteari, eta hor ematen dut denbora asko, ze nik ditudan arropak dira batzuk oversizeak, beste batzuk estuagoak, baina ematen diot, nahi dut oso modelo ezberdinak egotea, ez? Kaputzarekin, kaputza gabe, txikientzako,
kristo bat da, ze oso zaila da topatzea kalitatezkoa eta taila eta kolore berezi, ez? Prendak eta bueno, lan handia da ere bai aukeraketa hori, gero pasatzen dut ja inprimatzera edo eskuz estanpatzera. Eskuz estanpatzen baditut, estanpatzen ditut, beroa eman behar diet, zikatu eta gero beroarekin ere fijatu. Eta hori da izango litzateke lan prozesua, gehi gero salmenta, ez? Pizkat sare sozialak edo dendara eramaten badut edo guzti hori, ez? Orduan prozesua da oso luzea eta bueno, neketxua eta batzuetan hori, pues pizkate atzera buelta eta horrek dakar funtzionatzen ez duen zerbaitekin, ez? Sare sozialak esan dien dituzu ere baditu zula, hala ere eskualdeko hainbat saltokitan ere ikusi edo erosi daitezke zure produktuak, ezta? Eskualdean Urduñakonak dendan eros daitezke eta ardude frogatzeko eta gero nik bai baditu dela puntu batzuk entrega puntuak, ez? Badela Orduñan, gero Amurrian ere adigrafiken usten ditut, ez? Osea, zuke bidali aldiazu WhatsApp bat edo sare sozialetatik nirekin harremandu, erosketa egin eta nik puntu horretan utziko dizut, zu bakarrik nahi duzunean, alduzunean, handik pasa eta jasotzeko. Bikoko proiektua gertutik ezagutzeko parada izan dugu, eskerrik asko Maialen, agurtu aurretik ze mezu nahiko zenuke zabaldu? Azokaren bestaldean, pantailaren bestaldean edo sareen bestaldean egon daiteken pertsona horri? Bueno, egia esan ez dakit, ez pizkate niri gustatuko litzaidakena da jendeak bai ohartzea, bueno, pues guzti honek daukan osea, pizkat lan hori buruan izatea, ez? Claro, gaude ohituta arropa erosten eta oso merke erosten eta ditugu aukera pillo eta ohitura hori daukagu guztiok, Baina pizkat kontziente izatea, horrelako marka batek suposatzen duen lana eta gero pues pizkat txip hori igual joan behar garela guztiok hartzen, ez? Guztiok nik lehena, igual pues arropa pizkate jasangarriago bat edo beste balio batzuk dituen hori kontsumitzera, ez? Batzutan, bueno, pues garestitxoagoa izango da, baina bueno, hori izango da ere gure gu jartzen dugun ekarpena, ez? Mundu hau pizkate hobeagoa izan dadin. Bueno, hortze arropa bidez ere balioetan janzteko deia, hemendik faktoriatik, eskerrik asko, Maialen berriro ere, eta gogoratzea Biko denda markapean Instagramen jarraitu halko duzuela besteak beste proiektu honen berri.